Bueno, atzalde ondan hori. Jada no gaudela eta arazo tekniko guztiak konponduta, eskerrik asko Iñaki, hasi gara. Bueno, lehenengo puntua, 2022ko uztailaren 20 egindako bilerari dagokion akta onartzea. Ez badago ezer, proposamenen aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntua, Elgoi Barkue Azkue auzoko azpiestazio elektriko transformatzailearen plan berezia behin betiko onartzea. Ikusita akordioan dauden aurrekariak, kasu honetan lurralde batzorde informatzaileak osoko bilkurari proposatzen dio honako akordio hauek har ditzala. Lehenengoa, Elgoi Barkue Azkue auzoan dagoen azpiestazio elektrikoaren plan berezia izeneko agiria 2022ko uztailekoa behin betiko onartzea. Bigarrena, Gipuzkoako Foru Aldundiko Hirigintza Antolamendu Administrazio Erregistrora plan bereziaren ale bat bidaltzea lurzoru hori eta hirigintzari buruzko ekaeren 2006 legearen 89. artikuluan ezarritakoaren ondorietarako. Hirugarrena, espedientea behin betiko onartzeko akordioa Gaon eta Gipuzkoako lurralde historikoan zabalkunderik handiena duen egunkarietako batean argitaratzea. Gaon onartuko den hirigintza araudiaren testu oso argitaratuko da, hori guzti hori agiria Gipuzkoako Foru Aldundiaren erregistrora bidali ostean. Era berean, plan berezi buruzko agiria udalaren webunean argitaratzea. Hirugarrena, 15 eguneko epean, LA2 behin betiko ebazpen akordioaren kopia bat bidaltzea eta 3 hilabeteko epean berriz espediente osoaren ale bat batzordeak artxibatu dezan. Eta bosgarrena, ebazpen hau interesdunei jakiaraztea legez ezarrita dagoen eran. Norbaitek esateko, ez? Egon txikitik handira hasiko gara, Ebaristo daukaitza. Muy buenas. En principio, nosotros siempre nos estamos poniendo a favor de que se hagan este tipo de mejoras en las instalaciones del Elgoi Bar. Sin embargo, la existencia del proyecto de las instalaciones de los aerogeneradores en Caracate está generando desconfianza en este plan. Y es que los molinos de viento, si se instalan en Caracate, van a ser seguro conectados a esta estación. Por eso nos oponemos al proyecto de Caracate y no podemos ver con buenos ojos que se desarrolle ahora este proyecto en el barrio de Azua. Ariana, esateko, aitzi berri daukaitza hortan. Bueno, iaz lurralde batzordean jakin izan genuen, Azkueko azpiestazio elektrikoan berrikuntzak egin behar zirela. Egia da gai honen inguruan, pixkatxo bat informazio gehiago nahi izan dugu lortzea, baina ez da oso erreza izan. Eta plan berezi honetan, Iberdrola txostenean azaltzen da, zarkitua zegoen instalakuntza bat berritu beharra zegoela, aurreikusita ez zeuden etorkizunera begira egin behar ziren hobekuntza horiek zertarako dira nondik ez da argi azaltzen. Bai aipatzen zen lan horiek burutzeko hirigintzako obra lizentzia bat nahikoa zela horiek burutzeko, eta gainera espreski azaltzen zen ezagola instalakuntza hori interes publikoko proiektu bezala izendatzea. Eta horretaz gainere bai azaltzen ez zuela behar ingurugiro txostenikan, eta ere bai jakinda apoan Azkueko gune hori nola azaltzen da nola dan nekazaritza eta abeltzaitzarako gune bezala jartzen den, eta gainera lurzoru urbaniza ezina dela, ez? Handikan hilabete batzu geroago, 2022an berriz ere bai, hau lurralde batzordera iristen da berriz ere bai, eta esaten zaiguna da, de repente, plan berezi hau interes publikoko proiektu bezala izendatu behar dela, bestela ezin dela egin, beraz, bere izaera pribatutikan, izaera publikora aldatzea ezinbestekoa dela, bestela ezin dela gauzatu, ez? Baina, klaro, iaztikan hona, azkenean aldaketa nabarmen bat izan dugula, ezin dugu ahaztu, zedakagu hor, Karakateko eolikon proiektua. Eta ezin dugu ahaztu ere ez, Karakateko eolikon proiektuak eta Azkueko azpiestazioan erlazioa dela lotura oso zuzena, ez? Green Capitalek bere proiektuan
argia saltzen du, Karakateko eolikoen doerretatik sortzen den energia hori askoeko azpiestazioa eramateko daukan asmoa, beraz, instalazio hau pribatua izateak azkenean beregentzat oztopo bat suposatzen du. Orduan, guk azkenean, iruditzen zaigu azkenean, askoeko azpiestazioa publifikatzeko erabakiak azkenean auspoa ematen diola, Karakateko proiektu, eolikoen proiektu horri, Gainera duela gutxi gainera, udalbatza honetan, pleno honetan, onartu dugu, kontrakoak Karakateko eolikoen proiektuaren kontra geundela, ez zela onargarria Karakatenako proiektu bat egitea, orduan orain ez dugu ulertzen, zergatikan proiektu horri bide edo giarrazten dion neurri edo erabakiak hartu nahi izana. Horregatik gu, honen kontra, plan berezi honen kontra azalduko gara. Maialen, zuria deitza. Ez dugu oso ondo ulertzen egitza esan gaur sortzen nahi dan eztabaida eta sortzen nahi dan nahastia gai honen inguruan. Podemos y entzun diogu, ¿es? Estamos de acuerdo con que se renueven estas instalaciones, pero como tenemos el tema de Caracat encima de la mesa, pues no estamos ya de acuerdo con ello. Eta EH Bildutik esan diaren artean, zaila izan dela informazioa lortzea, gudakigula irigintzan ez da informazio berezik eskatu eta informazio guzti hau publikoa da. Informazio hau topatu daiteke publikoki, bolitinetan dago, eta hemen ez da ezer izkutatzen, eta edozein herritarrek bere eskura dukan informazioa da. Gero, bukaeran ahaztu dezu publiko egingo dala, pribatua izatea edo publikoa izateak zailtasunak errestasunak, lurra da interes publiko izatera pasatzen dana. Da, pasar de no urbanizable a interes publiko. Horrelako obrak egiteko hori eskatzen dualako legediak. 2011ko legedia da. La ley del suelo de 2011 establece qué tipo de suelos pueden pasar a ser de interés público o no. Y por qué los de interés público pueden hacer una cosa y los no urbanizables otra. Baina, bertan egiten da jarduera pribatua izaten jarraituko duela ulertzen da. Enpresa pribatu batek egiten duen jarduna. Beste gauza bada, lur publikoa ustea horretarako. Konparazio egin dezakegu, Azpeitian ekiola egiteko aurreikusita zaban lurrakin, gauza berdina da, eta tramitazioa antzekoa da. Zudakazu lur eremu bat, eta horren tramitazioakin hasi behar zera. Tramitazio hori aldundira pasabia da, eta lege horrek esan beharko du, ondo dagoen eta lurraren inguruak ematen duen interes publikoko espazioa izateko, edo ez. Adibidez, ekiolaren kasuan ezin da. Honen kasuan, aldundiak esango du, interes publikokoa da, edo ez. Eta gero, nahaztu itzen dituzue bi proiektuak, ez dugu oso ondo ulertzen dan, nahita egiten dan nahazmen hau, jendea nahazteko edo bildurrez bizitzeko ez, Karakaten honekin eta jendeari ez dakit bildurra sartzeko, edo benetan ez dezuen ulertzen eta teknikoki eman dian azalpen desberdinak ez dian ulertu nahi, bozeramaile batzordean ere gai honen inguruan hitz egin zen eta teknikoki eman zian azalpenak. Iberdrolak egiten du lehenengo eskaera udalari 2019an martxoan egiten du eskaera bat zein dan lurraren egoera eta obra bat egin nahi duala. Orain, 2022an eskatzen duana da que por parte de esta empresa se pretende llevar a cabo una reforma de la subestación eléctrica de 132,30 kilovatios denominada ST Elgoibar, donde está en la provincia de Guipúzcoa. La actuación persigue el objetivo de mejorar la fiabilidad y seguridad de la instalación, así como la calidad del servicio en el área de influencia de la instalación. De acuerdo con lo expuesto, solicita que, teniendo por recibido este escrito, junto con la documentación que se acompaña, previa tramitación al acuerdo de la Ley del 2006 de junio del suelo y de urbanismo, resuelva sobre la licencia de obras para la reforma de subestación transformadora. Beraz, ez dugu ulertzen zertara datorren Karakatekin nahaztu nahia, ez dugu ulertzen susmo, txarra, konspirazio punto bat sartu nahi izate horren beldurra, erabat teknikoa dan tramitazio bada, honek tramitazio bat eramaten du eta Karakateko proiektuak beste bat oso desberdinak dia bi tramitazioak eta bakoitzak bere bideen behar du. Eta ez nuke ahaztu nahi gainera, kasu honetan Karakateko proiektuan aurrera egiteko eta Karakatek dauzkan berezitasuna kontuan eukitzeko plan berezia egiteko ardura guk hasieratik hartu genuela eta gure ardura horrekin jarraituko degula.
Baina argi daukagu ere, askoeko azpiestazioak eta Karakateko proiektua bi direla desberdinak, Karakatek dauzkala baldintza batzuk eta babestu behar dian gune batzuk, eta beste egoera bat dela. Orduan, ez duguna ulertzen da, segatik bilatzen dan dana korapilatu nahi izatea. Gu jarraituko dugu tramitazio honekin uste dugu dako legalki hori dela egin behar dana, eta jarraituko dugu Karakate Bizirik plataforman eskutik inbehar den aktuazio guztiak egiten, bertako lur arkeologikoak eta interes arkeologikoa mantendu eta defendatzeko. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, 9 alde eta 8 kontra. Hirugarren puntua, 2023ko ordenantzan fiskalen hasierako onarpena. Eskaintzen diren zerbitzuak eta egiten diren jardueren publikoak finantzatzeko eta ahal den heinean horien kalitatea hobetzeko asmotan beharrezkoak diren ordenantza fiskalak aldatzeko egin den proposamena aztertu da. Horiek horrela, batzordeak ondokoa proposatzen dio Udalbatzarren osoko bilkurari proposamen guztiak onar ditzala, aipatzen diren eran 2003ko ekitaldeko urtearen bateko ondorekin. Eta akordioak izango lirateke lehenengoa, 2023ko ordenantza fiskalak onar ditzala ondorengo eskinean adierazitakoaren arabera. Eta orokorrean zerga eta tasa guztiak izoztuta geratzen direlarik. Hori guzti hori 2023ko ekitaldiko urtearen batetik aurrerako eraginarekin. Bigarrena, hau guzti hau, 30 egunez jendaurrean jartzea proposatu da izan daitezkeen erreklamazio edo oharrak aurkezteko eraberean. Aipaturiko epea igaratuakoan, erreklamazioreko erogarrik aurkezten ez baldin bada, aldaketa horiek behin betiko bihurtuko dira. Eta proposamenean azaltzen diren, proposatzen diren aldaketak, erazkin bezala. Oina hemen, ordenantza fiskalen justifikazioa babesa adierazpenak eiteko bi buelta emango ditugu asko jota, bale? Esaten dut antolatzeko bozeramaile guztiak. Orduan, Evaristo, zehoz esateko badaukazu, zuria ditza. En principio nos alegra que se hayan congelado las tasas y por lo demás seguimos viendo que es una continuación del año pasado. Vamos a votar igual que el año pasado y sin más. Ariana. Desde el PSE hemos defendido la congelación de las tasas e impuestos municipales en todos los ayuntamientos, ya que, como sabéis, nos toca vivir un año difícil en el que el IPC actual está por encima del 10% y bueno, es una subida que no puede repercutir en los ciudadanos y ciudadanas del Goibar. Por eso hemos planteado que los gobiernos municipales hagan un esfuerzo para que asumir ellos mismos el incremento que se produzca en los servicios municipales. Y bueno, por eso hemos acordado con el PNV la congelación de las tasas e impuestos y pues daremos nuestro voto a favor. Aitziber, zuria ditza. Bueno, gure zerga politika progresibidadean printzipioan oinarritzen dugu, azkenean gehiago daukanak, gehiago ordaintzea, eta gutxien daukana, gutxiago ordainduko durrela, ez? Azkenean zergak aberastasuna berbanatzeko tresna bat dira, eta ez da bakarrikan diru bilketa bat izan behar, ez? Eta gainera progresioak aplikatzen baldin badira, errenta baxuago edo egoera zaurgarri batean dauden herritarrak laguntzea bideratuko du, ez? Udal gobernu honek hartu den erabaki izan da 2023ko ordenantzei buruz izoztearen erabaki hartu du. Jasaten ari garen inflazioarekin, neurri ona izan daiteke, baina bera bakarrikan, izoztearekin bakarrikan, kontuan hartu behar dugu, ez diola neurri berdinean eragiten herritar guztiei, ez? Genean, errenta mailak ere bai, baraka zer ikusi horregatikan,
Izozteaz gain, guk proposatzen duguna beti da, progresibitatea hortan sakondu nahi izatea, ez? Hori da gure, guk. Eta bestalde adibidez, hobariak eta eskaintza ere bai, azkenean errenta maila baxuagoa daukaten herritarrei, hor ere pausak ematea, egoera zaurgarrian dauden herritarrei lagundu ahal izateko, eta gero beste gai batzuk daude ere erronka bat suposatzen dutenak, larrialdi klimatikoa, krisialdi energetikoa, etxebizitza alokairuen politika, guzti hori ere bai, horren inguruan ere bai proposamenak landu nahi izan ditugu, ez? Orduan, gure ildoak, gure proposamenen ardatzak izan dira, batez ere, proposatu duguna izan da, ondasunik ezinen kasuan, hiri izaerako lur industrialen biderkatzailea ikusita ez dela eguneratu landa auzoetan edo hiri-otasuneko beste kasuetan gertatu den bezala, horregatik proposatzen dugu 5% igoera hiri izaerako industria lurrei, ez? Duela urte batzu gai hau planteatu zen, eta azterketa berdina egin zen, eta EJ alderdia eguneratzearen alde azaldu zen, eta egia da pixkatxo bat murriztu dela, tarte hori pixkatxo bat murriztu dela, baina horrendik urruti gaude, ez? Inguruko herriko batez besteko aretik hondik urruti gaude. Gaude 14,71%-ara batez besteko hortatik, ez? Orduan, guk proposatzen duguna da azkenean 5% hori igotzea, iruditzen zaigu, ez dela gehiegizko igoera bat, ez? Bestaldetik, trakzio mekaniko duen ibilgailuen zergai dagokionez, konparaketa da azterketa berdina egin dugu, eta ikusten da adibidez, 12 saldi fiskal baino gutxiago dituzten ibilgailuek, gure inguruko herriak baino, batez besteko horrein baino, gehiago ordaintzen dutela, ez? Eta aldiz kontrako gertatzen da adibidez, 16 saldi fiskal baino gehiago dituzten ibilgailuen kasuan, ez? Horregatik proposatzen duguna da, 5% eta 3% murriztea 12 saldi fiskal horien azpitikan dauden ibilgailuei, eta 2,6ko igoera bat 14 saldi fiskal horien gainetikan dauden ibilgailuen kasuan. 2,2, 2,4 eta 1,6 azkenengo 3 tarte horietan. Neurri honek azkenean inguruko herrietako batez bestekoaren pixkatxo bat hurbilketa bat suposatuko luke. Bestalde, hondakin politikari dagokionez, gai gaur egun hondakinen inguruan daukagun, kudeaketan inguruan daukagun arazoa handia da, eta argi dago ordenantzakin bakarrikan ez dugula hondakinen arazoa konponduko, baina ikusten baldin badugu Eustatek 2019an ateratako txostena edo ateratako datuei begiratzen baldin badiogu, ikusten da Elgoibarko familien bataz besteko errenta maila kokatzen du 46.500 eurotan. Eta gero, ikusten baldin badugu justo, familien errenta maila hori banatzen baldin badugu desietan edo 10%etan, ikusten da gure herritarren 73%a egongo litzateke da batez besteko horren azpitikan. Orduan, gu planteatzen duguna hobari taula bat planteatzen genuen bai hondakinetarako eta bai kiroldegiko zerbitzu publikoetarako, eta hobari taula honen bitartez bideratuko genuke azkenean 73%aren azpitikan egon daitezkeen familien laguntzea edo bereien egoera arintzea, ez? Zuek planteatzen duzue adibidez polikiroldegirako familia ugariei zuzendutako hobari taula bat, eta ondo egon daiteke, baina ere bai iruditzen zaigu azkenean egon daitezkeela beste familia batzuk hobarietatik kanpo gelditu daitezkenak eta nahiz eta zaurgarritasun egoeran egon, ez? Gainera ere bai, kiroldegiko aisialdia eta udarak eskaintzen beste aisialdi zerbitzu batzuetan hobari sistema diferentiak daude, eta horrek ere bai, azkenean birbanaketan ere bai, oztopo bat suposatu dezakela iruditzen zaigu. Hauetaz gain beste neurri batzuk ere proposatu ditugu, azkenean guretzat erronka handia diren gaiei buruz adibidez, krisialdi energetikoa edo larrialdi klimatikoaren inguruan adibidez, planteatu dugu komunitate energetikoei diru laguntzak edo subentzioak ematea, badakigu ordenantza bezala ez daudela komunitate energetikoak araututa, baina diru laguntzak eta edo subentzioak eskaini daitezkeela iruditzen zaigu, eta horretaz gain, eguzki plaken instalakuntzan ere bai, horien hobarietan ere bai, gure proposamenak ere egin ditugu. Faltan bota dugu zuen proposamenean etxebizitza alokairuai buruzko neurrietan. Iaz zenuten ezer planteatu,
Esan zen iguten diagnostiko bat egingo zenutela, etxe hutzen egoera aztertzeko zein zen, eta 6 hilabeteko epean, diagnostiko bat egingo zenutela, eta horren ondoren ingo zituztela neurriak hartuko zirela, ez? Urtebete igaro da, eta guri eman dizguzuen bakarra hau izan da. Osea, hau da, ez dago analizirik, ez dago portzentairik, ez dago inungo daturikan, osea, hau bakarrikan, eske honekin ezin da, hau ez da diagnostiko bat, hau ez da guk espero genuena, eta Elgoibarren, desde luego, alokairuan arazoan oso handia da, herritar asko daude etxe bat alokairua lortu ezin dutenak, eta orain horrekin ematen diogun herritarrei eta batez ere gaztei ematen digun mezua da udal gobernuntzat alokairuen politika ez dela lehentasun bat. Guk egin duguna da azkenean, Eusko Jaurlaritza 2021an onartutako dekretuan azaltzen den, bere egildotik jarraitu nahi izan dugu, eta dago aukera bat, kanon batez hartzeko etxe bizitza hutsei. Egon daitezke beste aukera batzuk? Bai, egon daitezke aukera batzuk, baina zuek ezer proposatu ez duzutenean, besteen proposamenak ere atzera botatzea, esketxo bat ausarte iruditzen zaigu, ez? Eta, azkenean, ordenantza fiskalen izosteak, hori, planteamendu ona izan daiteke, baina beti ere bai, baldintza ekonomiko onak edo hobeagoak dituzten familia unitatei edo pertsonetan, eragin ona izango dute, ondorionak izango dituzte, baina errenta maila bajoagoa daukaten kasuan, ez dute, berak izostea horre bakarrikan ez du lortuko beraien egoera arintzea. Maialen, zuria ditza. Bai, ni lehenengo txanda honetan saiatuko naiz gure posizioa zein den azaltzen. Guk argi izan dugu hasieratik gure proposamena udal tasa eta zergak izozte izan behazala, horrekin batera dauzkagun hobariak indartu eta egonkortuz. Eta egia esan, PSrekin akordioa lortzea erreza izan da, biok oinarri berdinetikan egindoa zelako. Nahi izan duguna da, energia eraginkortasunari begirako hobari horiek indartzea, eta baita ere sartu dugun berrikuntzetako bat, gazteengan kultura sustatzeko erraztasuna jartzea izan da. Uste dugu bizi dugun egoera honetan, udal tasa eta zergak izostea dela erantzunkizunez jokatzea, beste batzuetan igo dugun bezala eta erantzunkizunez jokatzea uste genuen bezala, uste dugu herritarrak momentu zailak bizitzen ari dela. Ez dakigu bizi dugun ziurgabetasunak zenbat denbora iraungo duen, baina egoera ez da bat ere erriza, eta uste dugu herritarrei laguntzea dagokigula. Danok nabaritzen dugu presioen igoera zein dan, da uste dugu udalak ez duela presioen igoera horretan ere dinamika horretan sartu behar eta herritarrari kalte hori eragin behar momentu honetan. Horregatik presio fiskal hori murrizteko konpromiso hartzen dugu, eta guzti horrek suposatuko du udalak esfortzu handi bat egitea 2023ko aurrekontuei begira. 2023ko aurrekontuetaz hitz egiten hasten naiz, uste detelako erronka bat izango diala, udalantzako ere bai momentu zailak datozelako, udalan kontratuak, lizitazioak, prezioak gora egingo dute, udalak prezio igoera horri, inflazio horri aurre egin beharko dio, eta gure diru sarrera oinarrizkoak dianak udaltasa eta zerga hauek diala izostuz, gure esfortzua areagotzera eramango gaituzte. Baina uste dugu horri aurre egiteko moduan gaudela, uste dugu urtetan zehar erantzunkizunez jokatziak eramaiten gaituela, gaur egungo egoeran horrelako erabaki bat hartzeko erraztasun gehiago edukitzera, eta hori da udalak daukan osasun ekonomiko-finantzieroari esker. Uste dugu azken urteetan eramandako politikak kokatzen gaituztela egoera honetan, eta aurre egin ahalko diogula bizi dugun egoera latz honi. Uste eta aprobetxatu beharko genukela ere bai momentu hau gure konpromisoa edo gure borondatea ere bai erakusteko aurrekontuetaz hitz egiten detenean 2023ko aurrekontu horietan gure arteko adostasun bat eta danok esfortzu horretan murgiltzera. Uste dut momentu zailak bizitza tokatuko zaigula, herritarrak horretan murgilduta daude, eta uste dut gure erantzunkizuna badala eta momentua dela adostasunera iristeko. Gu prest gaude taldeen proposamenak jaso eta errealismo batetikan lan egitera. Uste dugu proiektu errealistak eta zentzuzkoak aurrera eramateko momentua dela, eta
Zentzu horretan gu prest gaude akordio zabalak lortzeko. Creemos que es el momento de llegar a acuerdos. Creemos que estamos viviendo momentos muy complicados, que la ciudadanía está sufriendo la inflación y tenemos que hacerle frente. Creemos que una de las medidas sí es que estas ordenanzas fiscales se congelen y también es que en los presupuestos del 2023 seamos capaces de llegar a acuerdos amplios que hagan que la vida de los ciudadanos en el día a día pues sea más fácil y que podamos hacerla mejor, ¿no? Entonces, lo que decía, nosotros con la propuesta de hoy buscamos no aumentar esa presión fiscal que viene desde el Ayuntamiento a nadie en el Goibar y vamos a seguir en ese camino en los presupuestos del 2023. Bate ematen zeu segeixa ekiko dago izateko, Ebaristo, Ariana, Aitziberrek. Martxan dauden ordenantza fiskalen efizientzia aztertu behar dago, eraginkorrak diran edo ez, aztertzea importantea da, obarien desglosea, errenta maila eta obarien arteko erlazioa ere bai aztertzea importantea da, ze igual kasu batzutan zuzentzaileak aplikatu behar dira, edo beste kasu batzutan adibidez obari batzuetan gehiago sakondu beharra dago, ez? Baina, udal gobernu honen proposamena, badakigu atzean datu horiek ez daudela, seguk eskatu ditugu eta esan zaigu ez daudela, ez? Naiz eta mozio baten bidez onartu, orain dela urte batzuk, hori egin beharra zegoela, ez dut esaten urtero, baina 2 urtez behin edo behintzat egin beharra zegoela, eta hala ere ez da egin, ez? Guk uste dugu gure proposamenak egingarriak izan daitezkeela, progresibitatea aldatzeko aukera bat planteatzen dutela, eta aukera gehiago egon daitezke, noski, egon daitezkeela aukera gehiago. Gu prest gaude aztertzeko, prest gaude hitz egiteko, prest gaude, danerako prest gaude, ez? Guretzako etxebizitza politika, larrialdi klimatikoa edo krisi energetikoari aurre egiteko neurri eraginkorrak edo zerbitzu publikoak garatzeko, guretzako guzti horiek lehentasun badira, ez? Orduan beti prest egongo gara horretarako. Pandemia garaian, EH Bilduk ordenantza fiskalen izoztearen aldeko proposamenak egin zituen, une hartan ERTEak zeuden, langile asko ERTEan zeuden, autonomo asko arazoak zituzten, hori bere negoziaketa salbu mantentzeko, eta orduan esan zitzaigun errekaudazio maila mantendu behar zela eta izoztearen proposamena ez zela neurri egokia eta gure proposamenak ere atzera bota zitzaizkigun, ez? Orain, udal gobernuak zerga eta tasak izoztearen aldeko erabakia hartu du, horrek norabide aldaketa garrantzitsu bat suposatzen du. Guretzat berandu dator, zeren eta ez da egoera berdina orain aurten daukaguna, edo orain dela, biaz, edo orain dela 2 urte geneukana, ez? Udal gobernutik ez dira hartu aintzat gure proposamenak, eta, hori, lehen esan dudan, azkenean aukera galdu dugu progresibitatean eta aberastasunaren birbanaketan pixkatxo bat sakontzeko, ez? Hala ere, uste dugu, norabide aldaketa hori garrantzitsua dela eta izozte proposamenari oztoporik ez jartzeko guk alde bozkatuko dugu. Aialen. Pixkat oposizioak esandako eta indako proposameneri referentzia inez, guk uste dugu, hemen proposatu dian, bai EH Bildun eskutik eta bai Podemosen eskutik indian 2 proposamenak, ez dutela bide horri desberdin bat markatzen. Guk ez dugu ikusten hemen, politika egiteko beste modu bat dagoenik, baizik eta daukagun hori, daukaguna, beste frakzionamendu mota baten Podemosen kasuan, beste frakzionamendu taula bat proposatzen du, eta EH Bilduren kasuan ere daukagun frakzionamenduetan beste modu batera egitea, baina da areagotzea guk ja markatuta daukaguna. Beraz, ez dugu ikusten aipatzen den aldaketa hori uste dugu dela, egiten dela, baina gehiago eskatzea, baina ez alternatiba bat eskaintzia. Bietan etxe bizitzen kanona edo aplikatzea hitz egiten da, hitz egin duzu etxe bizitza hutzen diagnostiko horretaz. Guk uste dugu etxe bizitza hutzen diagnostiko horrek eskatzen duela estrategia bat markatzea. Ez da neurri bat martxan jartzea. Egin dezakegu azterketa bat, beste udalerri batzuetan, EH Bilduk adibidez
beste herri batzuetan eta martxan jarri dituen horrelako neurriek zenbaterainoko eraginkortasuna izan duten eta erreala izan den kanon hori aplikatu dan etxe bizitza horiek alokatu dian, merkaturatu dian edo birbanaketa bat egin dan. Horren inguruan ere eztabaida bat egin beharko litzateke. Uste dugu etxe bizitzak alokairura sustatzeko neurri desberdinak eta erakunde desberdinetatik etorri behar diala. Eta horregatik ere bai, etxe bizitza sailarekin elkarlanean ari gera, zer eta nola egin dezakegun, ze hau ez da Elgoibarko errealitatera bakarrikan mugatzen den problematika bat, eta nola egin dezakegun. Etxe bizitza askok betetzen duten habilitabidearako minimoa. Hori ez badute betetzen, zer laguntza mota eman ditzakegun. Betetzen baldin bada, zergatik familia horrek, etxe bizitza horren jabeak ez duen hori alokairura ateratzen. Hau ez da bakarrikan presio fiskal gehiago ezartzea. Da, zer da guztionen atzean dagoen eta guzti horri aurre egiteko, ze aplikatu behar da. Ez, eta guk uste dugu hori izan behar dela markoa. Informazioa gutxi izan dela. Esan zitzaizuen, informazioa hola bialtzen da, Excel erraldoi bat delako, datu asko nahazten dituena eta elkartrukatzen dituena, eta ez da beste modurik datu horiek, datu babesa den legea mantenduz emateko. Eta hori da, teknikari batek ateratzen duana, alduan bezala datu babeseko lege hori bermatzeko. Baina hor lan bat dago eta teknikariek lan bat egin beharko dute hor dauan dokumentazio eta informazio guzti horrekin eta baita beste erakunde batzuetan egiten dien politikekin ea zer nolako estrategia edo neurri multzo bat martxan jarri aldan. Gero beste bat da, enpresei 1% bat igotzea industria lurren ondasun higiezinetan. Uste dugu momentu zaila datorrela danontzat. Uste dugu industriak izugarri sufritu behar duela. Izugarri sufritu behar du, inflazioari aurre egiteko, bere langileeri soldata igoerak eskatuko zaizkiolako eta esfortzu bat egin beharko duelako. Esfortzu bat eskatzen zaio, gure industriak Elgoibarren kasu honetan energetikoki daukan dependentziagatik. Eta horri aurre egiteko gure laguntza eskaini beharko diogu eta ez da nahikoa izango udalaren laguntza. Beste erakunde batzu jarri beharko dira horretara. Izugarrizko erronka daukate, gure herriko enpresak horri aurre egiteko. Izugarrizko erronka dakate, sortzen duten zabor guzti horren gestioarekin eta horrek suposatzen dienarekin. Eta erronka guzti horiei aurre egiteko gainera udalak 1% igotzea zergak, ez dugu uste momentua denik. Ez da momentua herritarrentzako, ez da momentua edozein elkarterentzako, ez da momentua ostalarientzako, tabernarientzako, ez da enpresentzako ere. Uste hori danik bidea momentu honetan, ze uste dut enpresak nahikoa arazo eta frente ireki baduzkatela beraien aurrean. Trakzio mekanikoari dagokionez esaten nuen, azkenean guk progresibitate bat edo taula bat markatzen dugu eta hori areagotzea, batzuetan txikitzea eta handitzea proposatzen da, baina ez dugu ikusten horrek eragin nabarmenik izango zuenik eta ez dugu uste egiteko moduko neurri bat danik. Gero, aipatzen duzu, udal zerbitzu publikoetan, tasa eta prezio publikoetako hobari taula bat egitea. Hori, aipatu zitzaizuen, uste batzordean bertan, teknikoki horren bideragarritasunaren zailtasuna. Eta gehiago esango dut, egonez begiratzen, Debabarrenan, Bildu gobernatzen duan herrietan, horrelakorik egindan hondakinetan, adibide bat jartzearen. Ez da topatu Mutrikun ez da egiten, Azpeitin ez da egiten, Deban ez da egiten. Ez dugu topatu, beste herri bat, Bildu gobernatzen duana, zuen eredua jarraitzen duana, hori egiten duana eta hori nola ekarri bilatzeko eredu bat. Ez dugu topatu, orduan. Agian oso aproposa izan daiteke eta papelak erreza bantaduko, baina agian atzetikan teknikoki zailtasuna ditu, ez? Eta nik uste batzordean horretaz hitz egin zaizuela. Eta hortik aurrera dauden neurri desberdinak aurrekontuetarako proposamen bezala gorde ditugu. Iruditzen zaigu azkenean aurrekontuetarako proposamenen zerrenda bat datorrela eta apuntatuko ditugu aztertzeko. Azkenean hemen hobarietarako ja beste bat edo gelditzen da, proposamenetarako baten guk guzkitik datorren energia aprobetxatzeko sistema termiko eta elektrikoetan ezabatzen dugun parrafo bat berriro atzera bueltatzeko proposamena da. Guk parrafo bat etzen genuen, uste genuelako aprobetxamendu hori egiten dutenak ahalik eta azkarren diru horren buelta eduki beharko luketela eta teknikoki proposatzen hori kentzea uste genuelako aprobetxamendu horren
bizigarri hori edo herritarrak azkar bueltatu behar zuela, zuek proposatzen zenuten berriro atzera egitea eta aprobetxamendu hori beste modu batera egitea, produkzioaren arabera. Eta ez bakarrik jartzearren, guk uste genuen teknikoki egitea esan proposamen horrek basuala oinarria eta aurrera egin genuen parrafo hori kentzian. Eta uste esan ditutela. Uste dut bat egiten egula orokorrean hobariak beharrezkoak diala, uste dut erronka energetikoari aurre egiteko neurriak guk ere planteatzen ditugula, eta uste dut ildo berdinean gaudela, batzuk modu batera esaten dezue, baina azkenan ildo berdinetik goaz, eta etxe bizitzari dagokionez ere nik uste berdina pentsatzen degula, baina egiteko modu desberdinak ere badaudela, eta horiek aztertu behar diala. Guk uste dugu neurri bakar batek ez duela hori aldatuko, eta uste dugu horrek eskatzen duela bestelako neurrien multzo bat, eta horretaz hitz egitea. Eta Podemosen kasuan, galdera batzuk daude uste batzordean erantzun ziala, eta gero egiten dena da, dauzkagun frakzionamenduak gehiago banatzia, guk uste dugu daudenak nahikoa diala, gero komentatzen da ere bai, pagoen frakzionamendua, urtero azaltzen duguna da, egiten da, eta web horrian hori ja azaltzen da dozein herritarrek ikusi alizateko, eta ez dakitzea beste zeo zer ditze zaidan, baina hori dira gure gobe. Bueno, bukatu da bigarren bueltia, osake bozkatu ingo du. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, abstentzioa, 16 alde eta abstentzioa. Laugarren puntua, 2023 urterako autotaxien tarifak onartzea. Ikusita taxien Gipuzkoako elkarteen proposamena, batzordeak ondoko erabakiak harritzela proposatzen dio udalbatzarren osoko bilkurari. Lehenengoa, 2023ko urterako, Elgoibarko herri barruko garraioarako autotaxien tarifak onartzea, kuadroan azaltzen diren tarifak onartuz. Bigarrena, DBGSaren bidez espediente Eusko Jaurlaritzako merkataritza ordezkaritzara bidaltzea aipatutako tarifak errebisatzeko espedientearen izapidetzen hasteko. Eta hirugarrena, taxilarien Gipuzkoako elkarteari, Agitax eta Elgoibarko autotaxien lizentziatu den jabeei erabaki honen berri ematea. Norbaitek Txikitik handira horrez, Evaristo. Vamos a ver, nosotros no nos ponemos en contra de que se haga la subida, o lo que sí tenemos bien claro es de que hay un servicio nocturno deficiente, hay un problema que hay que solucionar, y si ya que se pide que se haga una subida, pues lo que queremos es que ese servicio nocturno se mejore. Y esto en la comisión lo hemos hablado muchas veces. Me podéis poner y me podéis vestir el problema como queráis, pero yo voy por las noches a la plaza donde están las paradas de taxis y ahí no veo a nadie. Y ese es un problema, esas quejas están ahí. Entonces, yo lo que proponer de nuestro grupo es que, bueno, si quieren subir y si llevamos esa política de que se suban porque ellos deciden subir, pues es un tema que nos parece, pues, bueno, que está bien. Pero lo que sí necesitamos, mientras tanto, es que se solucione un poco más ese servicio que en otros pueblos por lo menos funciona mejor. Ariana, zeus esateko, haitzi berri bai. Bueno, gure eskualdean, gure herriko taxi tarifa berdina da, baina beti ere kontuan izan behar dugu ordaintzen dena eta eskaintzen den zerbitzua pareko joan beharko direla, ez? Eta konparatzen baldin badugu gure taxi zerbitzua beste inguruko herrietakoekin, aldea dago eta guk uste dugu gure zerbitzu hori hobetu beharra daukagula, ez? Oraingo, Gipuzkoako taxista elkarteak proposatzen diguna da, igoera, 10,5ko igoera, guretzako gaur egun izanako inflazio egon, eta bizitzen ari giran egoera honetan, gehiagizko igoera bat dela iruditzen zaigu. Hitz egin dugu aurreko gaian, ordenantza fiskalen gaian, izoztearen aldeko politikak egin behar direla,
gaur dela, azkenean egoera honetan, azkenean ziurgabetasun egoera batean gaudela, herritarrei ezin diegula presio fiskal hori gehiago eragin, eta hori esan ondoren orain, ontzat eman behar dugu 10 baino gehiagoko igoera hori taxi zerbitzuan, badakigu taxistak erregaien presio igo da, eta segurenek beste gastu batzuk ere handituko zitzaizkien. Herritarrei bezala eta udal hori bezala. Udal horreko ere bai, izango zituen ere bai, oinarrizko gastuen igoera seguro. Baina tasak eta zergak izostearen alde bozkatu dugu, orduan koherenteak izan behar gera, koherentzia hori mantendu beharko genuke gai honetan ere bai, beraz guk kontra bozkatuko dugu. Maialen. Aipatzearren guk gure koherentzia mantenduko dugu eta gure koherentzia da beraiek proposatzen dutena onartzea. Beti egin dugu hola eta uste dugu horrelako igoera bat proposatzen badute, beraien egoera erreza ez dalako izango da, erregaien presioa nola dagoen ikusita, presioak nola igo diren ikusita, ez dut uste 10% hori igota taxistak dirua barra irabazten egongo dianik, eta holako zerbait planteatzen badute zentzuzko dalakoan hartzen dugu, eta gure koherentzia da beraiek esaten diguten horri onartzea. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, abstentzioak, 9 alde, 8 kontra eta abstentzio bat. 7 kontra eta abstentzio bat. Bosgarren puntua, Elgoibarko udalerrirako erabateko kardio babeserako sistemaren ezarpena kontratatzeko espedientea onartzea. Aurrekariak kontutan izan da, antolakuntza batzordeak udalbatzarraren osoko bilkuari proposatzen dio honako akordio hauek har ditzala. Lehenengoan, prozedura irekiaren bitartez Elgoibarko udalerrirako erabateko kardio babeserako sistemaren ezarpena kontratatzeko espedientea onartzea. Eskaintza hoberaren alde, esleipenerako hainbat irizpide kontutan izan da eta tramitazio arruntarekin. Gehienezko prezioa 100.000 eurokoa da bez barne eta exekuzio epea berriz 5 urtekoa. Bigarrena, kontratuak eragindako betebeharri aurre egiteko 100.000 euroko gehienezko gastua onartzea bez hartuta eta halaber kontratu indarrean egongo den hurrengo urteetarako egokietan nahikoa izango den aurrekontu kreditua izendatzeko konpromiso hartzea. Hirugarrena, kontraturen lizitazioa arautuko duten administrazio baldintzen eta baldintza tekniko partikularren plegoak onartzea. Laugarrena, tokiko gobernu batzarri eskuordetzea esleipen proposamena egiteko ahalmena, bai eta kontratua proposatutako enpresari esleitzeko ere, enpresa horrek eskatutako dokumentazioa aurkeztu ondoren. Eta halaber, zerbitzu kontratu horren espedientean hartu beharrezko edozein akordio hartzeko eskumena ematea. Bosgarrena, eraberean, tokiko gobernu batzarren esku ustea gastu horien onarpena. Hori guztia toki araubidearen oinarriak arautzen dituen aprilaren 2/7/1995 legearen 22.4 artikuluan aurreikusitakoari jarraiki. Seigarrena, eskuortetzari buruzko akordioa Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea, akordio hartu eta hurrengo egunetik aurrerako ondorioekin. Eta 7. Esleitzeko prozedurari hasiera ematea, prozedurarikin eta tramitazio arruntaren bidez, kontratua kalitate prezio erlazio onena duen eskaintzari esleitzeko. Esleipenerako hainbat irizpide aintzat hartu eta horretarako dagokion iragarkia argitaratuko da Elgoibarko udalaren kontratatzailearen profilean. Norbaitek zerbait esateko? Evaristo, zudokas hitza. Bueno, nosotros estamos completamente de acuerdo en este proceso. Esperamos que vaya adelante y que salga todo bien. Sabemos que va a ser un servicio vital, de vital importancia para todos los elgoibarreses. Esperamos que funcione, que nadie lo use y que animaremos a todo el mundo a que participe. Gracias. Matematik gisa.
bozkatu ingo du. Bueno, orduan proposamenaren aldeko botoak, nago batez. Seigarren puntua, udalaren 2022ko ekitaldeko aurrekontuko kreditu transferentzien bidez aldatzeko espedientea onartzea. Ogasun informazio batzordeko irizpidea ikusita, batzorde horrek udalbatzen osokoari honako akordioa dezala proposatzen dio. Berari egiri den proposamenean jasotzen diren udal honetako gastuen aurrekontuko partiden arteko transferentzia bidez kredituak aldatzeko espediente onartzea, partiden araberako horra zeltzen den laburpenari jarraiki. Kreditua transferituko duten gastu partida baja guztira 60.000 eurokoa eta kreditua jasoko duten gastu partida altak kopuru berdinaz. Bigarrena, Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta iragarkitaldi ofizialetan egiteratuko iragarkien bidez, 15 egunen espedientea jendearentzako esposizio publikoan jartzea. Eta hirugarrena, inongo reklamaziorik aurkeztu ezean, aipatutako espedientea behin betiko onartuko dela ulertuko da. Bate batez oso esateko dauka, Evaristo, Ariana, Aitziberrek, ez? Bueno, kasu honetan aurrekontuko parte hartze lerrotikan 60.000 euroko murrizketa planteatzen da horma irudi bat egiteko. Parte hartze prozesuak azkenean gure herrian ordenantza baten daude araututa eta ordenantza honetan azaltzen dira, aurreikusten dira nola egin, nola eraman aurrera prozesu parte hartzaile hauek, ze aukera ditugun horri aurrera eramateko, ez? Azkenean herriko azpiegituran aldaketak egoten direnean edo herritarrentzat aldaketa handi bat suposatu dezaketen gai baten inguruan, aukera dago herritarrek beraien iritzia emateko eta ordenantza honek arautzen du azkenean prozesu nola izan behar duen, ez? Tamalez, iruditzen zaigu hondikan prozesu parte hartzaileek ez daudela ondo garatuta, ez dira guretzako oso mugatuak daude oraindikan. Gai hau guretzako lehentasunezko gai bat da, eta horregatik azken aurrekontuetan ere bai, mahai gainean jarri genuen honen garrantzia, ez? Horma irudi honen aukeraketak ez dauka, bertan erabiliko den prozesuak ez dauka zerikusikan prozesu parte hartzaile batekin, ze azkenean da prozesu bideratu bat izango da, eta kredito aldaketa honetan, parte hartze lerrotikan, azkenean aurrekontikan hartzea 100.000 euro, eta, lerroak zituen 100.000 euroko lerroa zan, eta hortikan 60.000 euro kentzea, iruditzen zaigu gehiagizko kenketa dela. Kasu honetan, eta horra azaltzen adibidez, agerian gelditzen da azkenean, ez, udal gobernuentzat, prozesu parte hartzaile hauek azkenean ez direla lehentasun bat, ez? Guk ez dugu esaten, azkenean, horma irudi hori egin behar ez denik, margotu behar ez denik, ze gu margokide ideiakin ere ados egon gaitezke, eta gainera, orain dela 2 urte, guk proposatu genuen, martxoak 8ko antolaketan bueltan, horma irudi baten margotzeko aukera, berdintasunean inguruan lantzeko gaiaren inguruan margotzeko aipamena izen, proposamena egin genuen, eta, momentu bat ezin zaigun ezin zela egin, eta, ezin da egin, hemendik orain beste planteamendu desberdin bat egiten duzue, ondo, baina hori da gauza bat, eta beste bat gauza bat da finanziazioa. Ez? Orduan, gure itzego margoketa honen finantziazioa litzatekeela parte hartze lerrotikan atera behar, beste nun batetikan atera beharko litzatekeela. Eta horregatikan kontra bozkatuko dugu. Baina, zuz esateko. Lehenik eta baina esan ez dela murrizketa bat, parte hartze prozesu bat aurrera eramateko egiten den kreditu aldaketa bat baizik. Guk lehentasunezkotzat hartzen ditugu parte hartze prozesuak eta horregatik egin dugu hau. Martxan dauan parte hartze prozesu hau 30ean bukatzen da, ostiralean bukatzen da, eta animatzen den jendia jarraitzera parte hartzen, badakigu parte hartze maila altua izaten ari dela, eta egingo dugu konparaketa aurreko prozesu parte hartzaileetan edukitako parte hartze kopurua eta prozesu parte hartzaile honek
izaten duan parte hartze kopurua, eta hori jakinda egingo dugu horren inguruko balorazio bat. Zer nolako parte hartze prozesuak egin behar diren, eta zeintzuk diran herritarrei gustatzen zaizkienak edo herritarrek baloratzen dituztenak, eta zeintzuk ez, eta horretara egokitu egin beharko gera. Azkenean gu erakundeetara gatozenean gure ideiekin gatoz, baina garrantzitsuena da herritarrei entzutea. Eta uste dugu, oraingo honetan egin degula aldaketa bat prozesu parte hartzaileak beste modu batera egiteko, uste degulako orain arteko prozesu parte hartzaileetan lortzezan parte hartzea ezala haundia, ezin genuen esan haundia zanik, eta uste dugu bilatzen genuen helburua eta lortzen genuenak askotan bat egiten ez zuela, eta beste parte hartzeko bide bat esploratziaz hitz egin genuen, eta hau izan da atera dana. Mural bat egitearen ideia DBGesatik dator, errekaren errekuperazioak ekartze zuan bere planean bertan mural bat egitea. Zuek martxoan 8 bueltan proposatu zuen utenean esan nizuen nik neuk. Asko gustatzen zitzaidala guk ere buruan geneukala, baina momentu horretan ezagoela aurrekonturik horri aurre egiteko. Hori mahai gainean egondan gai bat izan da, eta parte hartze prozesuak izan duten bilakaera ikusita, eta hori mahai gainean zauan kontu bat dela ikusita, uste genuen bazala momentua beste bide batzuk markatzeko, eta herritarrei pulso hori hartzeko ikusteko, beste bide horietan nun topatuko ginen. Hau bukatzen danean, hurrengo plenuan nahi badezue, ekarriko dugu datu konparaketa bat, orain arte prozesu parte hartzaileak ikiduten parte hartzeko kopurua, eta prozesu parte hartzaile honek eukitzen duan parte hartze kopurua. Eta horrekin, aurrera begirako parte hartze prozesuen inguruan hausnarketa egin dezakegu, eta zer nolako prozesu parte hartzailea martxan jarri ditzakegun hausnartu dezakegu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, 10 alde eta 7 kontra. Zazpigarrena, udalaren 2022ko ekitaldiko errekontua kretu egarren bidez aldatzeko espediente onartzen duen alkatetzaren ebazpenaren berri ematea. Ebazpen honetan onartu dena da, onartzea udal honen aurrekontu kredituak aldatzeko espedientea kreditu gehigarren modalitatekoa, proposamenean azaltzen diren partidakako xehetasunekin, eta laburpen honen arabera. Kreditua transferituko duten gastu partidak altak, guztira 56.060 eurokoa, eta horren finantzak eta diru zaintza geldinetik hartzen da. Ekintza hau, bestelako tramitere gabe irmota bete beharrekoa dinan eskero, bidezkoa da, fonduen kontrolatzea zerbitzuek, kontabilitatean bereleko ondorekin islatzea, gastuen eta zein sarretan eta odol batzarrari egiten duen lehen bilkuren akorde honen berri ematea. Hurrengoa 8. puntua ere da hezkuntza zibila baimentzeko eskuordetzeri buruzko alkatetzak egindako ebazpenen berri ematea. Lehenengoa daukagu Joseba Soro Iturbe jaunari, hezkuntza bat egiteko baimena ematea abuztuaren 3an, bigarrena da Unai Arizmenderri eta Garziaren alde, irailaren 24an, eta hirugarrena da Josu Arraiz Aranburuaren alde, martxoaren 13an egiteko hezkuntza bat. Bederatzigarrena, erakunde adierazpena udalen eta udalerrian Euskaraldiaren 3. edizioa sustatzeko. Euskal Herri osoko ehunka herritako milaka lagunek parte hartu zuten 2018ko eta 2020ko Euskaraldiaren lehenengo edizioetan, erakunde publikoen zein gizarte eragileen bultzadaz. Elgoibarren ere, 1500 herritarretik gora izan dira edizio horietan aho bizi edo belarri prest gisa parte hartu dutenak, eta 100 entitate baino gehiagotan eratu dira ariguneak. Lehenengo eta bigarren edizioen balorazioa positiboa egin zen, baita parte hartzearen aldetik, eta baita ekimenak erabileran izan duen eraginaren aldetik ere. Une honetan, abian dira Euskaraldiaren 3. edizioa antolatzeko lanak. Euskaraldiaren alde egotetik euskeraz gehiago egitera pasatzeko ariketa soziala da Euskaraldia. Hain zuzen ere, hitzez egiteko garaia. Du leloa 3. edizioak.
aurreko bi edizioetan moduan, herritarron hizkuntza ohituretan eragitea eta euskararen erabilera gehitzea izango da helburu nagusia. Bigarren edizioan bezala, oraingoan ere entitateek era aktiboan parte hartuko dute ariketan. Hori dela eta, entitateetan euskaraz lasai jarduteko ariguneak sortzea izango da entitateon zeregin nagusia. Elgoibarren dagoeneko abian da Euskaraldia taldea eta halaber, ekimena herriko entitateetan aurkeztuko dutenen sarea ere abian da. Horregatik guztiagatik honako adierazten dugu. Elgoibarko udalbatzak bat egiten du 2022ko azaroaren 18tik abenduaren 2 Euskal Herri osoan zehar bideratuko den Euskaraldiarekin eta ekimenaren sustatzaile izango da Elgoibarko Euskaraldia taldearekin batera. Horrenbestez, erantzunkizunez eta eredugarritasunez jokatzeko konpromisoa hartzen du. Elgoibarko udalak entitate gisa Euskaraldian izena emango du. Horretarako beharrezko ariguneak identifikatuz eta bultzatuz. Eta udalbatza bera ere arigune gisa identifikatuz. Udalkide, herritar eta herriko eragilei dei egiten die urtean zehar izango diren prestaketa lanetan parte har dezaten eta bere garaian ahobizi eta belarri prest izan daitezen eta ariguneetan parte har dezaten. Ordezkari politikoen egiteko nagusia izango da Euskaraldiaren esparruren baitan eta bereziki udalean eta udalaren ardurapeko entitateetan ekimena zabaltzea. Horrenbestez, ekimen honetan ahalik eta arigune gehien eta ahobizi eta belarri prest gehien aktibatzeko urratsak emango dituzte. Arduradun politikoak izan ez langileak izan. Elgoibarko udalak neurriak hartuko ditu hizkuntza praktika horiek posible izateko eta praktika horiek etorkizunean eutsi ahal izateko. Ez badao ezer, aipamena bada. Bueno, lehenengo orduan txikixari pasatuko diotitza. Evaristo, Ariana, zehoz esateko. Jone, zuk hitz egingo duzu EH Bildun ordezkai? Elgoibarko EH Bilduk bat egiten du Euskaraldiaren 3. edizioarekin, nola ez? Eta posten gera gainerako alderdi guztiok ere bat egiten dutelako. Baina ez dugu nahi adierazpen utzean geratzerik kontu hau. Alde batetik bai azpimarratu nahi dugu Euskaraldian dauden bi figurak, bai belar... Neukendu dizuet Maialen epestuta zaukalako, barkatu. Jarritxo bat. Esaten ari nintzen moduan, alde batetik azpimarratu nahi dugu Euskaraldian dauden belarri prest eta biziren figurak, biak ala biak garrantzitsuak direlako. Belarri prest figura gakoetako badela uste dugu, Euskaldunok euskaraz bizial izateko, eta gustatuko litzaiguke Euskal Herri luze zabalean, eta gure herrian ere bai, figura hori ahalik eta gehien zabaltzea. Bestetik, gure ustez Euskaraldia moduko ekintzak, garrantzitsuak diranlarren ez dira nahikoa, Euskal Herria eta gure herrira etorritza, gure herria bera bebai, berreuskalduntzea eguneroko zeregina eta erronkoa dalako, eta horretarako uste dugu erabaki berriak eta ausartak hartu beharko direla. Gu horretan lanerako prest egongo gera. Eta amaitzeko, ez dugu ahaztu nahi, udaleko ordezkari moduan eredugarriak izatea garrantzitsua dela. Beraz, udaletik uste dugu Euskaldunen hizkuntza eskubideak bermatu behar ditugula, bai udalbarruan, baita herriko zerbitzu, lantegi, ikastetxe, aisialdi eta beste espazioetan ere. Ze oraindik eskubide urraketak ematen dira behin da berriz. Itzali favorez mikrofonoa, Jone. Maialen, zehoz esateko? Boskatu ingo dugu orduan. Orduan, adierazpenaren aldeko botoak, aho batez. Hamagarren puntua, eskariak eta galderak. Inok ez dauka ezer esateko, galdetzeko, eskatzeko. Plenoa amaitxu baino lehenago esango dizuet, argazki bat atera behar dugula, Euskaraldiaren adierazpena onartu dugula, Euskararen adierazpena onartu dugula eta
Eta, bueno, bajatzu importatarako dugu. Eta beste bide batez, esango dizuet, igandian Errosario kaleko, bueno, lenguan esan dizuen bozera maileri, baina Errosario ama Birjinaren prozesioa egongo dala, eta espata dantza ospatuko da, kalietan ziar. Udal ordezkarixak juten gara beti, dantzari atzetik, osak egon bidatuta zaudete danok, etortzera. Bueno, eta ondo izan.